Arratsaldeon, ongi etorri, eskerrik asko ona bildu zareten guztioi, barrurako giro hobea dago esan, eta barru giroan eta epelean ondo gauden, ongi etorri baita ere etxetik edo beste lekuren batetik, berriaren webgunaren bidez gurekin ditugun ikusentzule guztiei. Gaur guztien duzu, bi gonbidatu, Martin Ugalde foroan, euskararen egoerari buruz, euskalgintzaren inguruan aspaldi hontan hizpide dabilzkigun aldaketa hotsei buruz. Euskalgintza eta administrazioa mintzo, izenburu hori jarri diogu gaurko solasaldiari, eta horri buruz hitz egiteko gonbidatu ezin aproposagoak ekarri ditugu. Batetik Paul Bilbao, Euskararen Gizarte Eragileen Kontseiluko idazkari nagusia, eta bestetik Mirendo Baran, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordea. Labur-labur, aurkezpen handiren beharrik ez dute, baina labur-labur, bizkaitarrak dira biak, Uribe ingurukoak biak, eta adinaldetik ere urtebeteko diferentzia. Eta ikasketaz ere, biak euskal filologia ikasitakoak. Mirendo Baran, Berangokoa da, 47 urte aurten, okorezpanago, euskal filologian lizentziaduna, eta euskalgintzan hainbat arlotan ibilitakoa, ikastolako irakasle, euskaltegiko irakasle, euskara teknikari ere bai, eta erakundeetan ardura postuak izandakoa orain baino lehen ere, Eusko Jaurlaritzan egona da, Bizkaiko Foru Aldundian ere bai, eta orain urtebete eskas, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu orde izendatu zuten, eta Paul Bilbao berriz, Algorzakoa, 46 urte aurten, urtebete gutxiago. Euskalgintzaren arloan urte luzez dabilena, hizkuntza eskubideen behatokian, eta ondoren Kontseiluko idazkari nagusi, ja orain 7 urte Kontseiluko idazkari nagusi dela. Solasaldia saiatuko gara ahalik eta arinen egiten, eta beraz denbora aldetik saiatuko naiz kontrolatzaile xamarra izaten, eta iruditzen bazaizue galdetegiaren ondoren galderetarako beste txanda bate utziko diogu, hemen ona etorri zaizkigunei. Eta lehenik eta bain, 2017 urtean euskalgintzaren inguruan albiste asko izan ditugu, berritasun asko, argazki asko, zenbaki asko, lehenik eta bain zenbakietatik hasi nahiko nuke, egoeraren azterketatik. Aurten izan ditugu euskararen egoerari buruzko bi ikerketa nagusien emaitzak esan dezagun, batetik Euskal Herriko inkesta soziolinguistikoaren emaitzak, izan ditugu baita ere kaleko erabileraren neurketaren emaitzak, biak uztailean argitaratu zirenak, oraintsu Arrue ikerketaren emaitzen berri ere eman digute. Hoe denak ikusita, ez dakite zein den, gutxi asko, zuek hoietatik egiten duzuen irakurketa, norantz otegoa zen, zertan ikusten duzuen datu hien argitan, gaurko egoera. Duzu, Paul, ze horri? Bai, bueno, ikusten dute datu hauek erakusten dutela, horrela goazela, bai, hori evidentzia bada, egitate bada, hor ez dakagula zalantzarik, euskaren ezagutzak aurrera egin du, euskaren erabilak aurrera egin du. Gero, kontua abiadura kontua zuzen dugu, gu beti izan dugu hizkuntza normalizazio prozesua azkartu nahi dugula, ezta? Guk, bai kale erabileraren neurketari dagokionez, bai inkesta soziolinguistikoaren ondorio dagokionez, gu bai aipatu genuen, ikerketa horien emaitzak aztertu genituenean, nolabait, erabileran hobekuntzak egingo baditugu hor bi aldagai nolabait hartu behar diela kontuan, ezta? Batetik, elebiduren masa sozial handitu behar dela, hor bere garaian ere Txiardegik adierazi zuen, ezta, erabilera eta soilik igotzeko nahitaezkoa dela hiztun gehiago izatea, eta gero bestetik euskaren erabilera ahalbidetzen espazioak ere handitu behar direla edo ugaldu behar direla. Gero bestetik guk kontzeptu batea aipatu genuen eta izan kristalesko sabaiaren kontzepta. Hori zer da? Egia da, eta gero ere hitz egingo dugu hezkuntzaz, egia da belaunaldi berriak gero eta euskara daunagoak datozela, baina gero ere egia bada belaunaldi horiek gizartera ateratzen diren badakatela kristalezko zapai antzeko bat, ezta? Azken finean hor talka egiten dute zapai horrekin, eta hor dago, helduen eremu erdalduna, eta gara, helduen eremu erdaldun hori bai da, bai tamainaz, bai boterez, horrek markatzen ditu korronteak. Ez da, ikusten genuen hori ere bazala kontuan hartu beharreko beste elementua. Eta gero hirugarrenik, gugitz egiten genuen erabilera erosoa. Azken finean, inkestek egoeraren azterketa erakusten digute, baina gero kontua da, nola erabiltzen dugu hori etorkizunari begira datuak hobetzeko. Eta gugitz egiten genuen, erabilera erosoaz, bai bere dimentsio individualean, azken finean, hizkuntza bat erabiltzeko gaitasun hori,
Egia da, euskaldun, alegia, elebidune orekatuak, elebidu euskaldunak, bueno, pues, horiek dira azken finean erabilera eroso hori izan dezaketenak, ez horren beste elebidune erdaldunak, eta gero bestetik erabilera erosoarek badakalako bere dimentsio soziala, ezta? Bai espazioari begira, bai hezkuntzaren prestigioari begira, alegia, badira hor beste hainbat faktore eragiten dutela erabileran. Ara, bote prontoan, ondorioan nagusioi gero, bueno, pues bai, zandakoa, algaitezkia, pues ezagutzai dago kionez, pues, igo da, pues azkenengo, pues datuak, azkenengo eta bostan, 6 puntu igo da, bada, claro, kontua ezagutzai unibertsalizazioa begira, zenbat denbora beharko genuke gaitasun erlatiboan ere, hor esandakoa, claro, badakagun mas handi hori, helduen eremuan, hor nola eragin behar dugun. Alegia, hor gero, az gaitezke aletzen, baina, bueno, guk gehien bat, bai, bi inkesta neurketa hauen datuak asetzerakoan, bai izan genuen kontuan hori, kristalesko zapai hori, erabilera erosoaren kontzeptua, eta gero, erabilera hobetzeko, edo tarte horiek handitzeko, zer edo non egin beharko nuen genuken indar. Miren ez dakit Jaurlaritzaren irakurketa, bide hortatik ote dihoan, edo non hartu dituzen datuak? Bai, antzera, nik ekarri nahiko nuke igual Donostiako Uztaileko jardunaldietan egin zen, nik uste eraiki zalan gogoetagune bat eta irakurketa egin zala, gainera ordezkaritza zabala egon zen, euskalgintzaren partetik, eta baita ikerlariak, ez da? Ustot, Unibertsitatekoak EHU egon zen, Deustuko Unibertsitatea, Soziolinguistikako klusterrak, eta nik lau daturekin geratu nintzen batez ere, ez da? Eta da, alde batetik inkestak esaten duena, jarrera, gizartearen jarrera baikorra dela eta euskara sustatzearen aldekoa dela, hori importantea da. Gero beste alde batetik, Paulek esan duen moduan, ezagutzak eta erabilerak gora egiten duela, eremu guztietan gainera gora egiten dutela, baina ez erritmo berdinean. Eta han nik uste dut argi geratu zala, ikerlariek, baian Emiren Hernandezek, Estia Morrortuk ere horrela komentatuta, igual apurtu egin behar dugula lehengo esaera batekin, orain arte beti izaten genduen edo askotan erabili izan dugu ezagutza eta erabileraren lotura hori, ez da? Eta nire ustez ez da zintzoa lotura hori. Ezagutza gora doa, baina ezagutzak dauka ezaugarri batzuk eta erritmo batzuk, izaera bat eta erabilerak beste izaera, ez da beste erritmo batzuk ditu. Paulek esandako gaitik, azkenean gure gazteen bi herenak, euskaldunen bi herenak dira euskaldun hiztun berriak. Eta, karo, horieken gaitasun narratiboa zein da, nun bizi dira, ze hizkuntza ohiturak dituzte, ze aukera dituzte. Orduan alde batetik hori, ez? Goranzko joera ezagutza eta erabileren aldetik, baina gero ukidan duzan kale neurketaren datuak. Eta horrek argi dino, kalean beranzko joera dagoela. Eta zergaitik ez dakigu, oraindik zergaitik intuizio batzuk badaukaguz, zergaitik gertatzen ari den, baina ikerketa behar da. Eta azken datu bat, gizarte asko aldatu dela. Hori Soziolinguistika klusterreko Latxaltunak uste dut komentatu zuela eurek kale neurketa egiterakoan konturatu zirela, kalea aldatu dela. Oin dela 30 urteko kalea eta gizartea ez dira berdinak, ez? Orduan, nik uste dut apurtu egin behar dela lehengo parametrotan egiten ziren irakurketa horiekin eta begira berri batekin, betaurrekoak aldatu eta ikerketa egin eta jakin zer gertatzen ari den eta zelan ekingo diogun, ez? Gizarte barri honek daukan aniztasun, globalizazio ezaugarri horiei zelan erantzun, ez? Eta horretarako, beste erabateko igual azter lan batzuk egin beharko dira, kualitatiboagoak, beti kuantitatibotan egon gara, eta horrekin klusterrarekin bat natorrez egin behar dela ikerketa eta beste erabatekoa. Ezagutza datuak aipatzen ditugunean, askotan gazteen datuari begira jartzen gara, izan ere aurrera pausorik handiena hor dago, ezagutzari begiratzen baldin badiogu, aldiz gazteen gaitasunari begiratzen baldin badiogu, erraztasun erlatiboari begiratzen baldin badiogu, gazte horiek bizi diren eremu soziolinguistikoari begiratzen baldin badiogu, hor ikusten dugu erabilera oztopatzen duten hainbat faktore badaudela. Ez dakit nondik ekin faktore horiek guztiak ikusita, gazteen erabilera hori igobidean jartzeko eta gaztei erabiltzeko aukerak emateko, miren hasita orain. Klaro, konplexua da. Lehen esan dugu, ez da? Bi heren horiek hiztun berriak badira eta gainera gazte horiek bizi badira lehenengo eta bigarren eremu soziolinguistikoan, erdaldunetan, ingururik eta erdaldunetan, eta gero ezagutza eta erabileran ere aniztasuna dagoela, porque ezagutza esaten dugunean,
Gazte batzuk ezagutza maila bat daukate, ulertzen dute euskera, beste batzuk kapaz dira eremu batzuetan batez ere akademikoan ondo moldatzeko, beste batzuk eremu ez formaletan ere kapazagoak dira, baina ezagutzen ere aniztasun ikaragarria dago. Eta erabileran ere, gure gazteek ez daukate inolako problemarik eremu formaletan, eremu akademikoan, lan ikasi dutelako, euskeraz moldatzeko, baina gero problema dituzte eremu ez formalean, ez? Orduan, horretan guztian, nik uste dut, begiak edo gure indar guztiak hor jarrita auki ditugula, hiztun berriak lortzen, baina argi dagoena da, orain ondo dakigula, ingurune soziolinguistiko bakoitzak beharko duela hizkuntza politika propio bat. Gazte horientzako begiratu beharko da, zer behar duten eta aukerak emon, eta oso argi dagoena, eta hori danok dakigu, ahozko jardunean hobetzeko, behar dute tresna batzuk eskolatik hartuko dituztenak eta eskolatik kanpo ere jaso behar dituztenak. Eta gero, bestalde batetik, nahastu egin behar dira euskaldun zaharrekin edo euskaldun zaharrekin. Alde horretatik guk, pasadan udan egin gendun mintza udaleku batzuk, Bernian, eta hori izan helburua, proba piloto bat egitea, eta Gasteiz eta Bilbo eta Getxoko gazteak nahastu Azpeiti eta Gernikako gazteekin eta hor esku hartze bat egin. Horrek sekula ez dut entzun, igual euskaldun zahar bat. Baina hala ere, nik gazte horien, porque ezagutzen ditut, ikastolan ezagutzen ditut, gazte horiek, nik horren alde ere esango nuke hiztun berrien talde horretan ere irabaziak ere baditugula. Zer datuek esaten digute, egoerarik onenetan saiatzen direla, euskaraz egiten, baina egoerarik oztopotzaienetan edo oztoporik handienak dituzten eremu horietan edo egoera horietan ere saiatzen direla euskaraz egiten. Orduan, horre ere esperantza bat badaukagu, baina hizkuntza politika propio bat behar dute, dudarik gabe. Paul, gazteak? Nik uste dut, gazteen afea hor badago ez, berrikiatara da RUE proiektuaren emaitza, nik uste dut, horrek, nahiz eta eskola barruko erabileraz eta adin zehaz bateko ikasleen inguruko erabilerak agertu, abator agertzen dien ondorioetan oinarritutan ikurri nolaiteko transposizioa ingo nuke, ezta? Azkenean, non ematen dira kasu horretan, ez? Erabilera daturik altuenak ematen dira eskola barruan, eta ematen dira noski irakaslearekin. Karo azkenean, hizkuntza dena botera harremana delako, orduan autoritatearekin, logikoa denez, horre ematen dira euskarazko hizkuntza iturarik altuena behar. Gero bestela zen dira hor nagusi din aldagaiak. Batetik ikasgela edo ikasgelazko, esan duen modua, formala edo informala, bestetik nola ez hizkuntza gaitasuna. Zai dute, eta hor, egia da, esaten gara ez, belaunalde berri euskaldunagoak, hor ez dalago edo euskaradunagoak, ez dago zalantzai gabe, zalantzarik horretan, maior kontua da, lehen esan duana, ez, baitugu, euskaldun orekatuak, euskaldun, alegia, elebidun erdaldunak, alegia, eta horre ere, berri honoa erabide erosoaren kontzeptu horretara. Horre ikusi da, eskolaz konpo jarduerak euskaraz eskaintzen diren eta euskaraz egiten dituztenean, horrek eragina duela euskararen erabileran. Alegia, hori gizartera eramaten badugu, horrek nahi izango du, gaztetxoek euskaraz bizitzeko espazioak baldin badituzte, horrek ere segurazki eragina izango duela hizkuntzaen erabileran. Eta nik uste dut horre, RUE programan agertu diren aldagai horiek guztien nolabaiteko transposizio egiten badu eguneroko gizartera, hor ere hartarako litezkela nolabaiteko gako batzuk ikusteko zer egin genezakeen hizkuntza ohitura horietan eragiteko. Hitz egin dezagun euskara indartsuen dagoen eremuei buruz, aipatu Mirenek politika berezituak edo egin beharko genituzkela, tokira egokituak, arnasgunen kasua jarri nahiko nizueke mahai gainean, azken urte hauetan kezka handia sortzen ari den gai bada, arnasgunetan gainbera bat nabari delako ezagutza datuetan, etxeko erabileraren datuetan ere bai, kaleko neurketak ere oraintsu egin dira. Askotan bai aipatzen dugu, arnasguneak beherantz doazkigu, nondik esku hartu? Horre ikerketa berda. Egia da, lehenko eguneko jardunaldietan ere, UEMA eta klusterrak antolatutakoetan,
Hor, bai argi geratu zala, lehenengo kontzeptuak bere argitu beharra daukagula. Porque arnasguneak esaten dut, arnasguneak zer dira, ez da? Onaztu egiten ditugula. Askotan, laugarren gune soziolinguistikoko herri guztiak dira arnasgune, ba igual ez. Egia da, euskaldun asko bizi direla, baina ez direla ez. Arnasgunea da, euskarari utzi egiten dion lekua, ez da? Eta hor ikusten ari gara, ez dakigu ondo, beren beregi zer gertatzen ari da, intuizio batzuk ere badagoz, ez? Zer esaten digute guematik, igerten dela aldaketa demografikoak daudela, eta horrek eragin ikaragarria dauka. Baina ere, aldaketa demografiko horrek emoten diren lekuetan, nik uste dut Euskaldunek eutsi egiten diotela euskarari. Euskaraz hitz egiten dute, baina erdara gehiago entzun egiten da, porque, claro, erdaldunak etorri badira edo, entzuten dira. Eta nik uste dut, claro, hizkuntza politiko propioa behar duela, eta orain arte ibili gara, hiztun berriak, eta behar bada, arnasgunen kontuan, pentsatzen genuen berez mantenduko direla, arnasgunetan bizinan jentea ez dela globalizatua eta ez dagoela sare sozialetan eta beste hainbat gazte dauden lekuetan, eta hor pentsatu beharko da. Ikerketa egin behar da, UEMarekin batera ari gara, ikerketa egiten, eta egin beharko dira alde kualitatibotik ere ia ze esku hartze edo egin daiteke, baina nire ustez, hor, zaindu behar dana da, euskarari eutzi eta alegin kolektibo hori egiten duen jente edo kolektibo hori sendotu behar da, eta aldunduta dauden horiek sendotu behar dira. Eta ez pentsa hori berez mantenduko dela, eta eskuartzerik gabe, eta UEMarekin batera gabiltza hor lanean. Gurearekin baietz egiten ikusten. Bai, ez ikusten, eta gira azken urtean arnasguneen gaiak garrantzi hartu duela, ez da? Hainbat forotan, ikusten da benetan, arnasguneak badirela gure kasuan euskaraz normaltasunez bizitzen diren gune horiek, ez? Hor, egiaztatzen da, arnasgune geografiko ez ari garenean, posiblea badirela gune batzuk, non euskaraz bizitzea erabat normala degoatzen dut, lurra eta hizkuntza jardunaldiak antolatu genituenean, eta horre, hirugarren jardunetan hor, halako datu gurutzaketa bat egin zen, ikusteko aber hor, zein ziren eragitu zen faktoreak, eta ikusten zen, hainbat faktore gurutzatu ziren, ikusteko hor segatik ematen zen atzerakada, eta bat ziren bi, nahiko logikoak izan daitezkenak, ez da batetik biztanle berri kopurua joatea, biztanle berria joatea herri horretara, eta gero besteare, etxe bizitza berrien eraikuntza, ez da azkenean, biak elkarrekin lotuta daude. Orduan ikusten hor bai, ondorio estatu zen, ez du genuen, hizkuntza politikaz hitz egiten dugu, baina ezin du bakarrik hizkuntza politikaz bere horretaz hitz egin behar. Alegia, arnasguneetan beste politika batzuek izan ezakete edo badute faktorea, o badaukate eragina, ez? Badakagu, lurre antolaketa politikak, etxe bizitza politikak, askotan hitz egiten dugunean hizkuntza politikaren zeharlerrotasuna, hizkuntza politikak ikuspegi holistikoak izan behar duela, eta arnasguneetan are argiago geratzen da hori, ezta? Horrek edo esan nahi, Mienek esan duen bezala hizkuntza politika egin behar ez denik, nolabaiteko aitzunei egin behar izatea, arnasgune den guneren batean, halako eraikuntzaren bat, edo egin behar bat, nolabait aztertzea horrek zen olako eragina izango duen ingurune soziolinguistikoan. Baina esan dakoa, batetik politika zehatza bai, baina bestea hizkuntza politikan ikuspegi holistikoa gehien bat hori lurra antolaketa eta etxe bizitzai dagozkion politiketan. Eta ere gehiago, askotan arnasguneen kontzeptua, esaten dugu, bada, gertatu da, hori mapetan ikusten dugunean hizkuntzaren gutxiagotze prozesua geografiko ere izan dela, ez? Azkena arnasguneak geratu diela, franja horretan. Horre ere, gure ustez, normalizazio prozesu edo edatze prozesua geografikoa azken eskualde buru bat, orduan horre ere, euskaraz arnasguneek garrantzi hartu dutela eta kokatu dira hizkuntza politiken erdigunean, baina kontua da hori transversalidadea bermatu behar dela. Benetan hori mantentzeko eta aldala edatzeko. Esan dakoa, mapeko horra erakutsi digutako, errazagoa da, edapen geografiko hori, arnasgunen edapen geografikoa ere ematea. Datuen azterketa egin da, aurrera begira jarri nahiko nuke, hemen zaudetenok ondo jakingo duzen bezala, gaur 8 egitasmo handi bat aurkeztu zen, zuek biok ere antzineten, Euskaraldi izenekoa, hizkuntza ohiturak aldatzea helburu duen egitasmoa, eta hainbat herritan ja esperimentuak
martxan jarri dira, hemen inguruan bertan Lasarte horian egin zen esperimentu handi horietako bat, eta orain Euskal Herri osora zabaldu nahi duzue egitasmo hori. Ez dakit ikusten duzuen benetako palanka bat izan daitekeela, eta horrekin batera baute daukazuen ardura sentsazio bat ere, hau ondo espada ateratzen. Bai, zelesko bertigoa. Bai, baina apostua egin behar zen. Azkenean ez da guk asmatutako kontu bat, hau herrietan martxan egondan kontu bat da. Eta gu batez ere finkatu ginen Lasartekoak, 40 eguneko erronka izan zen Lasartekoa, eta ikerketa serio bat zaukan atzetik, ez da. Lasarten egin zutena zen, erronkaren hasieran neurketa bat, erronka amaitu ostean beste bat, eta gero 3 hilabete barrenean, beste neurketa bat, ez da. Eta hor argi eta garbi ikusi izan, ez? Hasi zanetik eta amaitu zanerako ez dakite uneko 20 puntuko igoera izan zen, aho biziren partetik, igoera hori izan zen, eta 3 hilabete garrenean uste 2 puntu uneko 83-tik 81-era jaitsi zala. Mantendu zuten, ez da, aho biziek. Eta belarripresten kasuan, seguretzako belarriprestak dira, gure programa honetako izarrak, oso argi ikusi izan zelan saiatzen zirela erantzuten euskeraz, eta simetria hori ematen zela. Eta guretzako horrek dira importanteenak, euskaldunak aho bizi horiek euskeraz egingo dutela ondo, baina belarriprestak behar ditugu ahalik eta arinen egokitzea albideratzeko, elkarrizketa batzuk euskeraz, eta hori gotzeko. Eta horrek eman zigun esperantza eta esan genuen, hau serioa da eta probatu beharra daukagu. Eta egia da, Kriston Bertigo ematen duen programa da, Euskal Herri mailan, mundu guztia sartu dugu, eta ardura daukagu, baina ondo egin nahi dugulako. Nik uste dut hau, kontua dela, ondo egitea, metodologia bardinak, eta ez hartze hau jai baten antzera. Gure bildurra hori da. Hau ez da ibilaldi bat, hau ez da jai bat, eta gu nahi duguna da, 11 eguneko erronka horretan gure bizimodu normalean txertatzea hau. Gimnasioara basoaz, gimnasioan danean, baina ez kaleko jai bat eta ez dugu nahi irudi hori emotea. Baina nik uste dut jentea aktibatuta dagoela, ilusio handia dagoela, eta gero, hizkuntza ohituren kontua, nik esaten dut, errezen egin dugu, jarri dugu jentea euskara ikasten, euskaldundu ditugu gazteak, hori erreza da. Baina hizkuntza ohiturena, autu personal sakon hori horretan eragitea dekretu baten bitartez gobernuak ez du egingo. Euskalgintzak bakarrik ez du egingo. Behar du, gizarte osoa legitimidadea, administrazioen aldetik, behar du gizarte eragileak martxan, behar du personalki ere autu hori emateko motivazio gogoa, dana behar da. Eta, Euskal Herri mailakoa izateak eta halako potentzialidadearekin aurkezteak eta ondo egin gura horrek esperantza ematen digu, gero ikusiko dugu. Bertigo aipatu du Mirenek, ez dakit euskalgintzako eragiletan ere bertigo hori nabari den, eta horrekin batera, herrietako aktibazio prozesu horien eskutik ez dakit euskalgintzako eragileak eurek auspotzeko bide bat ere izan ote daiteken hau? Nik, bi gauza ezberdin dut, ekimen honek badituela potentzialitate asko eta oso interesgarriak. Lehen hitz egin dugu, erabileraz eta datuez eta ez dut ezan, baina eskotan hitz egiten dugu estres linguistikoaz. Eta orduan, honi esker lortuko dira, estres linguistiko hori gabeko gunea. Zan dut, ez duz izango jarritzi hori, euskaraz egingo dudan, ez duan egingo, naturaltasunez, bai belarriprestekin, beste hobizekin, naturaltasun osoz, egingo duzulako, alegia euskaraz hori batetik. Gero betetik, guk aurrekoan ere aurkezpenean esaten genuen, ahalduntzez, azken molan ari gara denbora guztia ahalduntzeaz, eta honek eskiniko digu ahalduntzeko aukera bat. Ahalduntzea azkenean, nolabait, botere gune, azkenean dano gaude botere gune batean, edo botere posizio dakagu nonbait. Dano gara ikasle kontsumitzaile, mendi elkarteko kide, gure etxe bizitzako biletan parte hartzen dugu, eta honek ere, alegia, azkenean gure jarrerek eta gure portaerek baldintzatzen dute gizartea. Eta nik uste dut, halako modu masiboan eginda, modu kolektiboan eginda, non hor ere konplizitateak aurkituko dituzu gune horietan, horrek ere beharko luke hainbat aldaketa eragiteko hainbat gunetan. Ez nik uste dut, potentzialitatea, honen potentzialitatea, karrega izan daitekeela
ez bakarrik eguneroko harremanetan, pertsonen arteko harremanetan, beste hainbat gunetan ere, posible ingo luke alduntzarik eta horrek aldaketara egitea. Esan dakoarengatik, azkenean, gizartea hori da, gure jarrerek baldintzatzen dute gizarte horrexegatik, esan dakoa gure ustez, badaga potentziatan handia eta inkluso bestelako atarramendua, agian honek ekar dezake, belarri prestoiek, erabaki hartzea ja euskalduntzu prozesua amaitzeko, edo ikusteko, euskal bizitzeko ez daitezkeen oztopak non egon daitezkeen, toban horiei irten bidea emateko, edo modu batean, euskaraz biziden gakotzen artean gizarte hori, eta agian ere sortzen da euskara ikasteko bestelako beharra orduan. Egia da, askotazen dugu gauza poliedrikoa dira, eta uste dut proiektu honek badakala zera hori, ezta? Aukera asko eman ditzakela alduntzari begira, eragitari begira, eta eturak aldatzari begira. Eta gero, horrek auspotzen duen bain, ikusten du, halako dinamika sozialak abiaraztea, horrek beti, euskagintzaren lana auspotzen duela. Ni betzen izan dut euskagintza ez dago geldi, zorionez ez dago geldi, azken urteetan, hainbat proiektu garaitu izan dira, iztunei begira, tresnei begira, espazioi begira, agian falta izan apura dinamika sozialari begira zeo zer abian jartzea. Hau izan daiteke, aurrekoan ere komentatzen genuen, hizkuntzaren gure berezkopen prozesua politikoa eta soziala da, eta oso sintezgarri izan daiteke hanka sozial hori indartzeko. Eta baditu, ni ustez, aukera handiak, hanka sozial hori benetan indartzeko modu kolektiboan ahalduntze hori egite aldera. 2018an hiztunak herritarrak aktibatzeko egitasmo bat izango da, proiektuan eta proposamenean aurreikusita dagoenez 2019an eragileengan jarri nahi duzu harreta. Ez dakit, zehazten hasita ote zaudeten zer izango den hori, nolabait ere bermatzeko hizkuntza ohiturak aldatzearen ardura hori, motxila hori, ez dela soilik herritar banakoen gain utziko, baizik eta beste eragile batzuek ere egingo dutela lan hori, erraztuko dutela prozesu hori. Bai, egia da orain, zentratuta gaudela 2018ko Euskaraldian, baina programatuta da bai 2018ko lehenengo hiruhilekoan forma eman behar dugu, 2019ko Euskaraldi horri, ez da? Eta hor, ideia batzuk eta badaude, baina nahiko genuke neurri sozialen batzuk aplikatzea erakunde bakoitzean. Eta adostasunaren bidetik, adostasun personalak bilatzea, ez? Baina badago horre harakatzeko eta beren beregi oraindik ez daukagu zehaztuta, topagunearekin gabiltza lanean, eta nik uste 2018aren lehenengo hiruhilekoan zehaztuta aukiko dugula 2019koak ze forma izango duen. Baina bai, horria kendu nahi dugu apur bat norbanakoari, ardura hori eta bestera bateko argazki bat egin sentsibilizatzeko, animatzeko eta motibatzen jarraitzeko. Eta egoerarik onena eskaintzeko, bestela. Lehen Paulzuk aipatu duzuen erabilera erosoaren dimentsio hori, ez da? Motxila osoa ez egotea hiztunaren gain. Bai, zalantzari gabe, azken finean erabilera erosoa batetik, zain dute bere ikuspegi individualetik eta bere ikuspegi sozialetik beharrezkoa da, espazioiek, hizkuntzaren prestigio hori, eta bar, hori nahitaezkoa da. Eta gainera iruditzen zait, lehen zen dut, hanka soziala eta hain dela bilaztere hori osadazkan aipatzen genuen, ez? Hau date, gu ere, urrengo hilabetei begira, zer dakagun burua, eta iruditzen zaigur, honek ere, dinamika honek ere, agerian utziko ditu bestelako gabezia batzuk, edo herritarrek igual hainbat egoeratan, ezin erabiltza eta horre, aukera interesgarria da, honek ere nolabaiteko hanka politiko bat edo izateko. Ez guk ere, esaten genuen, ez da genuen berpentsatze hitzaz hitz egiten genuen, ez dela bi ostegun, eta iruditzen zaigu, interesgarria dela, ez da hanka sozial hori indartzen badugu, zendatzeko gaitasuna badugu, eta Euskal Herri osoan gainera, eta alduntze kolektibo hori egiten badugu, hanka politiko sendo bat ere egotea interesgarria litzatekeela, ez da? Guk hor, mai gainean jarri genuen, horri begira ere badakagu buruan 2018 aurrengo, 18 bai. 2018 urtean zehaz, apurat, konpensatzeko. Nik uste dut beti izan behar dugula hizkuntza baten berfamen prozesuaren bi dimentsioak beti izan behar ditu kontuan. Modua konpasatuan joan behar dute. Orduan, egin dezagun modua konpasatu batean. Ohiturak aipatu ditugu, hizkuntza eskubideen gaia ere jarri nahiko nuke mahai gainean. Azken
urteotan esan dezagun, kontseiluak hor proiektu bat izan du, justo orain urte beteko da, hizkuntza eskubideak bermatzeko protokoloa aurkeztu zenutela, orain kaierarekin zabiltzate bete-betean. Ez dakit, Paul, batetik kaiera hori noizko, bestetik zertarako, eta bestetik zer? Bueno, hasiko gara zer horretatik, ez? Igual interesgarra nondik gatozen. Bagatoz, hain urte bete, bueno, nik uste dut, protokolo entzegiten guztan egitea prozesuaz, ez bakarrik azken dokumentua, azken finean, urte eta erdian zehar, Europako Tamar hizkuntza komunitate baina gutxiagoko eunitik gora eragileek adostako bide horri bat da. Orduan, ikuste dut horre badaka, balio handia dauka azkenean atzean, egoera desberdinetan dauden hizkuntza komunitateako gizarte eragileek proposatutako bide horria dela. Horren aurkezpena egin genuen, baina horrek ere nolabaiteko bidea egin behar zuen. Zergatik? Protokolo azkenean, 195 neurri dira eta bar, baina hainbat hizkuntzatako eragileek egindakoa, eta ez da gauza bere euskararen, frisieraren, kornubilaren edo katalanaren egoera. Orduan, gu bai ikusten genuen, eta proiektuaren hasieratik ere ikusten gero protokolo hori nolabait ekarri beharko genukela zein bere hizkuntzan. Ez da nolabait aletu 195 neurri horiek ikusi, gure kasuan gainera, badakago 10 instituzional, ikusi non egon daitezkeen eskumenak, eta orduan egia da urte hau horretan eman dugula. Oain bai Euskal Herriko eragileekin, eta ibili gara neurri ez neurri ikusten, aletzen, neurri bakoitza hau honek neurri txikiagoak izan ditzake, kasu batzuetan agian gure herriaren eskualde batean betetzen dalako, bestean ez, horrekin, kaiero dena delakoa bada proposamen berritu bat, ezta? Nolabait adostasun handia zuen dokumentu hori ekarri dugu gurera. Eta iruditzen zaigu lehen esan dako hanka politikoa zari garea, eta 2018 begira hori harri gara aurre ikusten, ezta? Hori nolabaiteko bidea ematea, baina zer dinamikoa izango balitz bezala. Horren dela bi uste adibide hori jartzen genuen. Nahiko nuke urren urtean, protokola dituen eremu bakoitza, sozioekonomia, kultura, edabide teknologia berriak horren atzean, jartzea, eta ez bakarrik euskalgintzako eragileak, parentesi bat egin edut, azkenean hizkuntzaren berreskurapen prozesuaren ardura kolektiboa da, alegia instituzioak, euskalgintza, baina baita bestelako eragileena ere, beste politika batzuk diren bezala, alegia transversala den horrean gauza bat da euskalgintzak, bandera eramatea, baina guk ere hori sozializatu nahi dugu, hizkuntzaren berreskurapen prozesua, ez dela bakarrik euskalgintzai dagokion zerbait, horregatik nik nahiko nuke urrengo urtean, gainera hori esan nuen ez, horren dela bi ostegun, urrengo urtean, halako egoera batean bagaude, hori txampaina horrenduko nuela, alegia, eremu horretako bakoitzean, bai sozioekonomian, bai kulturan, bai edabide teknologia berrietan, lantalde batzu non dauden gure, aliatuak izan daitezkenak, zehazten, hanka politiko hori, alegia, non egon beharko liatekeen lehentasunak, urrengo urtea begira non jarri behar dugun fokoa, eta bar, pues iruditzen zaigu, hori, hanka sozial indartsu horrekin, benetan aukerak eman ditzake jauzia emateko. Jauzia edo jauzi bat, jauzi bat emateko bai. Eta benetan diot eta sinisten dualako aukera realak daude, eta gainera iruditzen zain modu bat gizartean hanka sozialarekin herritar guztien gana jotzeko bokazioa dago proiektu honekin, eta gure kasuan ere bokazioa dago hainbat eragileren gana joateko. Azken finean hau erantzun partekatua dalako. Zain, hizkuntzaren berdean prozesua partekatua delako. Eta horiek guztiak ere bihurtu behar dira sujetu aktibo. Lehen mienek aipatu du, ibilaldian edo, jaien kontu hori ez, egotetik egitera. Alegia, herritarrei eskatuko diegun hori berori, eskatu behar zaie beste eragile soziopolitikoi eta barrekoi. Eta benetan nire ustez, eta iruditzen gainera hori dela modu bakarra, moda konpasatu hanka politiko, hanka soziala, benetan jauzia emateko. Eta aukera daude, datuek, esan dakoa, gero eta euskaldun gehiago gara, jarrerei dagokienez, ikusten badugu, enkestazio linguistikoak, euskal aldeko jarrera, gero eta Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan, gero eta handiagoak dire, ikusten badugu gainera, errondibile bakarroiek ere zelako jarrera dituzten euskaraekiko, positiboak dira. Hori ere, baldintza sozialbiek ere egokiak dira. Baldintza egokiak daude, jauzi hori egiteko.
eskubideekin lotuta miren, administrazioan aldaketa garaiak dira hauek, erakunde askotan ari gara entzuten, erretiro asko izango dira aurrengo urteetan, langile belaunaldi berriak sartuko direla, datuak ikusita langile euskaldunagoak izango direla pentsa dezakegu. Horren bueltan, hizkuntza eskakizunen sistema aztertzen ari zarete, okerrezpanago agindua dago, behintzat, abendu aldera aurkeztuko duzuela horren eribizioa, ez dakit batetik noizko izango den, eta bestetik, nondik nora jotzeko asmo ote duzuen? Bai. Bueno, egia da, aukera paregabea izango dugula, ez da? Adibidea jartzearen, Jaurlaritzaren, lehengo gunean esaten zidaten batez besteko adina langileen 57 urtekoa dela. Orduan, pentsatu zenbat milaka langile sartu behar diren urte batzuk barru, ez? Orduan, guk uste dutu orain prestatu behar dela, ez da? Ordezkapen hori, eta helburua izan behar da, noski, herritarren eskubideak babestea, arian, gero eta hobeto, baina gero pausua eman behar da. Euskara lan hizkuntza izan behar da. Eta nik hor argi utzi nahi dut, ez da, lehen komentatzen ibili garen, herritarrenak dira eskubideak, baina langileen eskubideaz eta edozein hizkuntzatan lan egitea. Eta are gutxiago, ez dakit hizkuntza eskakizun bat derrigor egiaztatu duen langile batek bere erakundeak euskaraz lan egitea erabakitzen badu, horrez dago dudarik, euskaraz lan egin behar du. Eta gure asmoa da prestatzea, zergatik etorriko direlako, milaka, gainera hizkuntza eskakizuna egiaztatu beharrez duten ehundaka edo milaka langile, gainera euskeraz ikasi dute eta konbalida sinotik datoz, eta orduan hor garrantzitsuena da lehenengo egunean sartzen direnean administrazioara euskeraz lan egiten hastea. Langile bat hasten denean administrazioan ez daki egiten dana. Ez euskeraz, erderaz berez, ez daki zer egin behar duen. Kontua da, prestatzea eta esatea. Jasartzen denean, harrera protokolo horretan jasartza dira. Hau, eta hori behar du. Baina prestatuta auki behar da hori guztia, eta horretan gabiltza. Eta hizkuntza eskakizunen berrikuspena, abendurako egongo da. Ez dakit, emango ditugu datuak, egia da sistema horri esker euskaldundu dugula handi batean administrazioa, gurean 75% uste dut hizkuntza eskakizunen bat egiaztatuta duela, eta lehengo gizartearetan, erdaldunagoan hori izan zen, eta nik uste dut nahiko aurreratua zen sistema dela, gaitasunetan, eta hezkuntzan lanean ari garen kontzeptuekin, etorri zena. Baina gaur egun, gizartea hainbeste aldatu denean, beste sistema bat behar dugu. Lanpostu guztietarako orain hizkuntza eskakizuna egiaztatu behar denean, trebetasun guztiak hor frogatu behar dira eta pasatu behar dira. Horrei buelta bat eman behar zaio. Igual lanpostu guztietan trebetasun guztiak ez dira beharrezkoak. Igual batean mintzamena da bakarrik, igual ez dutelako ezer idazten, baina mintzamenean ondo moldatu behar da. Administrazioan dagoelako. Edo horreri bueltaka gabiltza. Lehenengo pausua egingo dena da oinarrizko dokumentu bat barruan, eta gero bai nahi dugu hausnarketa prozesu bat zabaldu, hor jente askok parte hartu behar du. Hori da, 2009ko datozen urteotarako dekretu potente bat, eta ondo pentsatu beharra daukagu, porque horrez da, gu ez gabiz pentsaten bakarrik harrerarako edo hizkuntzan, lan hizkuntzarako jauzia eman beharra daukagu. Eta gainera badaukagu modua. Orduan, nik uste dut horretan asmatu beharra daukagula guztion artean eta sistema osoa aldatu. Paul, aurrekoan, kontseiluaren tatuarren urteko hildoak eta aurkeztu zenituzenean, nabarmendu zenuten kontuetako bat izan zen, administrazioan aukera bat badagoela, Mirenek aipatzen zuen, aldaketa hori, jauzi hori egiteko. Bai, eta lehen esan dako egia da, gizartea gero eta euskara dunagoa, orduan egia da, horren aldetik ere, erabakiak hartzeko aukera gehiago daitezke, gu bete aldarrekatu izan dugu, iturria itzi behar dela, hori kontseiluarentzat aldarrikapen historikoa izan da, elebakarren iturria itzi behar dela, eta, bendatzen jarraituko dugu. Gero badien ez beste elementu interesgarri batzuk, eta, aipatu du, gaitasunen kontuan, nik ere hor bat egiten dut. Azkenean, kontua da trebetasun horiek, lau trebetasunak horri ikusi, askotan hori gertatzen da, eta gero horrek arazoak sortzen ditu zerbitzuak ematerakoan. Oban ikusi, trebetasunei dagokienez, badago hor Europako marko esateko, gaitasunak zehaztuta, trebetasun bakoitzea, ze trebetasun izan daiteken egokia lanpostu baterako, eta gero, nik beste urraz bat, ez da hori kontenplauta dagoen ala ez, baina ni ustez interesgarria izan daitekeela
jauzi bezala, incluso lan deialdi horretan, alegia gaitasunak egiaztatzeko momentuan, gaitasun horiek, alegia lanpostu horri dagozkion gaitasunak euskaraz egiaztatzea. Ez, hori adibidez, Galizian garai batean gero Pepe Etorri Santak kendu zuen, egiten zan, derrigorrez egin behar zin azterketa batzuk bai ala bai galizieraz. Hor ere badakigulako askotan, hizkuntzarekin ere gertatzen dala, espada erabiltzen, erdoiltzen da, eta gaur azkenean egia da jausten gaila tituluen, eta hori bada arriskutsua gizarte batean, tituluen zera horretan jausten orduan, guk askotan, askotan beti izan dugu interesgarri zaiteke bide hori esploratzea. Alegia, lanpostu horri begira, hor eskatzen ezkizun gaitasunak euskaraz egiaztatzea, eta orduan ja egiaztatzen duzu, gaitasuna dakazula, funtzioiek euskaraz betetzen. Orduan, guk horri ikusten dugu, ez dakit hori aukera ongan esploratzeko, ikusten bide hori hor ere badakigu, seguramente sindikatu batzuen aldetik, etor daitezkeela zerak, guk hor beti izan dugu, eta gaur ere ez da gaur esateko, gu alako erabakiak hartzen dienean, ez egiten eta konstitutu, ez dugu hor, defentsa eta babesteko zera oso iruditzen egulako azkenean, horra jo behar dugula, baina artekoak eman duena, baina esan dakoa, eta esan dakoaren gatik, batzut, hain dela, ez da, 2008 ja urte batzu dira, baina inkesta bat eta zara ermuzio ekonomikoa idagokien ez, eta beror euskara eskatzearen inguruko zera inkesta, eta hori ikusten zen, herritarrek egoki ikusten zuten, ikus administrazioa, herritarrek egoki ikusten zuten, ordan, babes sozial hori badago, zua gintzen atletik ere, babesa badago, pues guazen esploratzera bide berri hori, nik uste dut ja, bide berriak baliatu behar ditugula. Orain dakoak eman du, baina guazen bide berriak esploratzera. Oker hori mai gainean jarri da, miren? Alegia, sarbidea euskaraz egitea? Bai, baina Paulek esan duen moduan arazo asko ematen dituen kontua da, baina ez bakarri barrutik ere, eta berak esan duen moduan ere, sindikatuekin ere askotan, arazoak izaten ditugu. Baina saiatuko gara. Ez dago beste biderik, ez dauka zentzurik. Ikasle batek segaitik egin behar du azterketa erderaz. Euskeraz ikasi badu, ez da, ez dauka inolako zentzurik. Aukera, euskeraz egingo du azterketa, eta ez du ezer besterik egiaztatu behar. Bere arloko azterketa jartzen zaiona euskeraz egingo du. Eta nik, alde horretatik. Amaitzen joateko, niri dagokion ez bintzat, honi buruz hitz egin nahiko nuke, harremanari buruz. Euskalgintzan askotan aipatzen da azken bolada honetan, aldaketa garaiak datozela, argazkiak ere ikusi ditugu, bere garaian korrikako kilometro bat eratua izan zen, Euskalgintzako eragileek eta erakundeek elkarrekin egindakoa. Joan den astean Euskaraldiaren aurkezpenean ere ikusi genuen Euskal Herri osoko erakundeak Euskalgintzako ordezkaritza zabala Arriaga plazan. Ez dakit argazki horietatik harago, egunkarietan argitaratzen diren argazki horietatik harago, zuen arteko harremanak nola dauden. Bai Jaurlaritzan eta Kontseiluaren artekoak, bai Jaurlaritza beste Euskalgintzako eragile batzuekin, Kontseilua beste erakunde batzuekin. Ze giro dago? Egunero oso atera. Nik uste dut, eta aurrekoan ere komentatzen genuen, Kostalazkan egindako aurkezpenean, hori hankaso zera zare ginen, azkenean, gure herri gogoaren erakusleio den korrikak eta argazki berria, Santiagoko zubia, eta guk ere askotan esan dugu, argazkiek badakate bere balioa, noski balio simboliko dakate, baina, horretaz dago gu, eta guri arazo barik ez den dugu. Batzut, hain dela urte eta pixka gehiago, justo Jaurlaritzak atara zuen zer egin dezakezu Euskararen alde dokumentua, eta, Kontseiluko zuzendaritzak dokumentu hori, eskatu zitzaion, beste hainbat eragile bezala, dokumentu hori atxikitzea. Egia da, Kontseiluko zuzendaritzak, horrenbeste edukiari horrenbeste garrantza, baina, begira. Justo ere gintzaldi hasi da zan, hori ere egia da, eta orduan, lehendakariari zitzaion gutun bat, esan ez begira, kontzera bezaka asorik dokumentu hori atzikitzeko, ekitaldira joateko, baina ez alda garaia gure arteko harremanez pentsatzeko. Gu badakigu, eta Jaurlaritzaren aldetik, askotan ez ari gaelako, gure bazkide askorekin, hainbat harremana dituela, eta hainbat proiektu eta bar, baina, kontseiluen arteko harremana, gora beratzuak edo izan dira, eta ez alda garaia behin gorde gintzaldia hasiera izan da, eta hitz egiteko hizkuntza politika. Zengo gainera ikusten genuen apur bat parametro horietan, ez da? Azkenean, kontseiluarekiko harremana gu beti definatu ez dugu gehiago dela, kontseiluko bazkideen proiektuak eta barrekoak garatzen direla, eta zergatik ez dugu egiten, jarra gaitezken bai baten bueltan, eta has gaitezken esploratzen. Gero,
ja, pues, helburua, helburu berdia, ez horien berri eman zitzaian, eta, bueno, pues, beste barik, hor jarri du galako, bueno, oso dokumentu oinarrizko bat, eta, bueno, pues, pentsatu gure artean, pues, lehenik eta behin, ikustea, bueno, aipatu dugu, badira hemen ikerketa batzuk, hor irakurketa batzuk daude, Jaurlaritza daka irakurketa bat, Kontseilua daka bueno, pues ez gaitezke horretaz hitz egiten. Bueno, a ber, dakago mahai gainean, datu hauek ditugu. Zer iritzi daka kasuetan Jaurlaritza, zer iritzi daka Kontseilua? Bueno, pues hor ikusi, bueno, pues iritzi horien artean adostasuna desadostasunak. Gure bokazioa esandakoa, azken finean ikusten dugu, lehen esan dut, aurreko horren da biozen esaten nuen ez, bi urrengo urtean non egoneko genuk ere, pues batetik eragile antolatuta eremuka, eta bestetik mai baten bueltan egotea, ez, hizkuntza politikaz hitz egiten naturaltasun osoz. Eta hori ere, aitortzea ez dagoenako arazori, guk ere momentuan esan genuen, oie, iruditzen zaigu Kontseiluak Euskarako Batzordean izan beharko lukeela ordezkari bat. Bueno, egia da, lehenengo aldiz, ate handitik, Kontseiluko ordezkari bat, Euskarako Batzordean dagoela. Hori, baina esan dagoan, ikuste dut, jarri dugula hor lehenengo hasia, eta ikusiko dugu ematen duen, gu betzen dugu desadostasunak bete egongo dira, hori sanoa da, hori oso sanoa da desadostasunak egotea, eta guk bakarrik esan genuen izan, bueno, aldarrikatzen genuela, Kontseilua Euskalgintzaren bilgune gisa, zergatik esan jartzen, mai baten bueltan, ez horren bestori proiektu garatza, ez, hizkuntza politikaz hitz egiteko. Gainera esan dakoa, gainera asmoa dakagunean aurten entzun ere, zera, ez, apurat, kaileraren edo protokoloaren zera horrekin, eragileekin aliantzak sortu, azkenean, egia da, igual Kontseilua iriz daiteke botere publikoak irizten ez diren guneetara. Eta hor, oinarrizko kontzeptuak, alegia elkarrekiko aitortza, zai dute jakita bakoitzaren funtzioa zein da, guk beti esan dugu, hizkuntza politika egitea botere publikoi dagokie, ez Euskalgintzari. Zai dute guk ezakagoetako, bueno, esplora dezagun. Ez dut hor, gure aldetik gutxienez, aldetik ez, gurat hor gaude. Egia da, azkenean, agendek eta barrekoa, azkenean, dana atzeratzea ekartzen dute. Baina, gutxienez da gaude zer horretan, az gaitezen hitz egiten, egitateen gainean. Ze irakurketa egiten dugu bakoitzak honen gainean, eta ikus ezagun hor, gauza bati begira edo besteari begira, gero hitzen konplizitate hitza gustatzen zait, beti izan izan du, konplizitate hitza gustatzen zaidala, eta nik hor kokatze du gainera Euskalgintzaen edo Kontseiluan eta botere publikoen arteko harremana. Miren, hasieratik lehenbiziko elkarrizketa egin genizunetik, elkarrizketan bertan askotan nabarmendu zenuen kontua zen, gobernuak eragileekin elkarlanean aritu behar du, ez da posible bakoitza bere aldetik aritzea, ez dakit hitzetatik ekintzetara pasatzen ari ote garen, harreman eredu berri bat ere ekitzen ari ote den? Gu saiatzen ari gara, gu 4 urterako etorri gara, presa daukagu, hauek jarraituko duten, Euskalgintzan eta... Baina ez daukagu denporarik galtzeko, orduan guk harremanen kontua irudikatu gendu 3 planotan, hasi ginenean, jasarri ginenean taldean eta 3 planotan. Lehenengoa Euskalgintzarekin, instituzioak Euskalgintzarekin, bigarrena gizarte zibilarekin, eta gero 3. erakundeekin, gainerako instituzioekin. Eta Euskalgintzarekin, danekin gabiltza, eta egia da, Paulek esan duen moduan, bide bat, hasi dugula, Kontseiluarekin, konplizidadeetik, gardentasunetik, ez dago inolako gure artean, ez da, elkar trukatzen dugu, adostasunak, desadostasunak dauzenean esan, eta hortik bideratzen dugu gure harremana. Eta gero, kasuan, segun ze programa daukagun, euren bazkideekin, normala danez. Eta guk hori, 305 egun Euskaraldirako topagunearekin, UEM-arekin gabiltza, baina eske guretzak hori naturala da, baina norekin egin behar dugu lan bestela. Orduan, gu jarraituko dugu bide horretatik, azken baten helburu pilo bat amankomunak ditugulako. Amankomunak dugu. Gero, igual, egiteko moduetan edo desadostasunen bat egon daiteke, bai, baina finean Euskaren erabilera daukagu hor, oso txikiak gara, gainera. Esango da, zen du, gobernuak eta ez dakizen bat milioi iztun, baina hain txikiak gara, ez dut ikusten nire buruan despatxoetan, guk bakarrik, inogak berez kontatu gabe, ez dakiz zer egiten, ez?
Eta horretan ari gara, UEMarekin gauza batzuetan, topagunearekin beste gauza batzuetan, kasuan, eta zuen bazkideak direnez guztiak, ezin hobeto, ez? Baina hori da bidea, nik ez dut ikusten, ez dut irudikatzen beste modurik. Lehen esan dudan moduan, nik ikastolatik nator, hain zai ikusten dut erabilerarena. Hain ikusten dut esaten dut, zer egiten dugu, zelan egon gaitezke lan honetan, hain zai ikusten dut batzuetan, ez? Dana beharko dela, dena beharko da. Gure gazteek, gure ikastola eta eskoletan dauden gazteek, euskararen kontuan ez dute bizi. Orain gabiltzela euskara batuaren inguruko zer antolatu behar dela eta hori. Eta ni jartzen az gazte baten lekuan, eta euskara etorriak horrela, etorri zaio, automatikoki, ingelesa etorri zaio moduan, gainera igual familian ez du euskaraz egiten, eta klaro, ze atxikimendu du? Horrek ez du ideologiarik, horrek ez du atxikimendu berezirik, horrek egingo du euskara erakargarria bada. Lortzen badugu erakargarri egitea, eta danon artean egin beharko dugu, alegin hori, egingo du, bestela ez dut ikusten nik modurik. Gainera gizarte honetan, non milaka aukera dituzten, elean hitzak dira, ez kagoz lehen elebidunak ginen, ez, oin elean hitzak dira. Kontsumitzen dute dana ingelesez, erakargarriena, bardin zai ez hizkuntzatan. Nik hain zai ikusten dut, oraingo erronka hau, bestearena, de ereduan daukaguz gehienak, hori lortuta dago. Baina erabilerarena, gazten erabilerarena. Ez que uste dute dana errez, euskara batua horrek uste dute ez dakite ze prozesu, ez? Guk badakigu, adin bat daukagulako, ze prozesu egin zen eta ikastoletan eta ikasi. Baina eurentzako da, gauza bat, holan etorri zaiena, zelan, ze atxikimendu, zelan lortzen dugu, zuk esaten zen duen moduan, hango jardunaldietan, eta zer, zure ikasle bat, DBH-ko bat, zelan jartzen duzu euskeraz? Nondik harrapatzen dugu, ez? Gune erdaldun baten bizi da, egoera, orduan, elkarlana, ezinbestekoa da. Egoera horiek eta alik eta erosoenak, erakargarrienak, eta kontatu behar dugu gazteekin. Gure adineko pertsonek ezin dute hizkuntza politiko bat eraiki, eraginkorra dana, gazteentzako. Kontatu behar dugu, batzuk adin bat badaukagu, baina ulertu behar dugu, gazteei zuzendutako gauza batzuk, produktu batzuk, politika batzuk, gazteekin jakin behar dugu. Nik gaztezuloren adibidea jartzen dut, ez? Langogunan esaten zidaten batzordean. Euren produktua saltzeko, Instagramen ez dakizea adintarterako, gauza berdinak. Gero Twitterren beste adintarte baterako, produktua, moldatu behar dute. Facebooken, gulako sartzentzako, Facebooken. Eta paperezko hori, oso erakargarria eta potentea dana, 40 piku urterako. Pentsatu, produktu bera, gazte, porque gazteak orain dana gara, eta hori 16 edo 12 urtetik 40 piku urtera arte, zenbat pentsatu behar dan eta ze era diferenteetan, eman behar da. Hau hizkuntza politika egiteko be, eurekin kontatu behar da, ze gustoko gauzak dituzten, ze produktu egin behar dan, eta jakin oso txikiak garela, eta pentsatu beharko dugula zelan egin gauzak, baina guztian artean, ez dela ez dago. Harremanei dagokienez, ez dakit nola irudikatzen duzuen harreman eredu sano bat. Esate baterako, maiz Euskalgintzako eragileekin eta hitz egiten denean, hor izaten delako parez pareko harremana nola eraiki, tartean dagoenean, batetik botere instituzionala, gizarte eragileak, tartean diru ere maiz sartzen da. Zein da, zuen ustez, nolabaiteko elkarlan eredu, ez dakit perfektua denitza, baina desiotan daukazuen elkarlan eredua, Paulek adibidez, badakit orain konplizitate hitza erabiliko dela. Bai, baina ezkin ustez konplizitatea da. No ulertzen da konplizitatearen lankide bat izan diot, egona zela, harako eta guztaren zet, harako definizio pomposo bat ekartzea. Eta, karo, horrazten zara Googleen konplizitatea eta konplizitatea da delitu bat egiten duzunean konplizitatea. Karo, hori ez da guna edugune harreman mota ez delitu bat egiteko, baina azkenean da, horra gertzen zanez, ekintza bat garatzeko elkarrekiko laguntza zehaztea eta egikaritzea. Eta nik uste dut hori dela. Azkenean gauza bada, lankidetza bat egitea proiektu zehaz bat garatzeko, edo produktu zehaz bat garatzeko. Baina ari gara gehiago, mi esan moduan hizkuntza politikaz, jaro, gauza abstraktoagoa da. Nik nola kokatzen duan, konplizitate hori, adibide tonto bat lehen aipatu du, demagun, ez? Jaurlaritzatik nahiko luketela nolabait abian jarri sistema hori, ez? Lan deialdietan, azterketa egiteko, baina badituzte, sektore batzuetan izango dituztela kontrako jarrea batzu. Bueno, hor igual,
Euskalgintzari dagokigu hor apur bat markatzea, ez? Nolabait babes hori, blindaje hori ematea edo eskaintzea, ez? Erakustea, erabaki horiek hartzen direnean, pues hemen gaude eta ez, hau da bidea, eta guk ere interpelazioa egin, azkenean, Euskalgintzak baditugu ere gure aliantza soziopolitikoak edo gure harremanak, eta gure aldebikoetan eta barrekoetan hori gaineratu. Zer, nire konplizitateak hor kokatzen ditu. Zer dute, gogatzen bere garaia, Plataforma per la Llengua, bazeukala, oain garaia urte batzuk, Laiufa izeneko panpin bat. Hori esportagarria dena, baina, zer egite zuten beraiek? Eremu sozioekonomikoan, hori arautzea, hori guzti. Orduan beraiek joaten ziren, ez dakit, Toys R Usera jartzen zuten Laiufa, banatzen zituzten gauzan, katala, ez dakit zer. Orduan, Toys R Usekoak, eta handik eta astebetera inolako loturari gabe, bapatenak ezan egiteko teknikaria, begira, plan bat garatu nahi baduzue, katalana, sustatzeko eta bar. Hor, ez zegoen irudikatuta, ez zegoen argazkirik, ez zegoen loturarik, zan konplizitatez garatutako zerbait. Horregatik, nire ustez, argazkia garrantzitsua dira, noski, ikustea hizkuntza politiketan, euskara hizkuntza berskopean, badagoela batasun soziala eta politiko soziala hori oso garrantzitsua horre badaka bere garrantzia gizarteari begira. Nik ezagatik lako zalantzarik, baina garrantzitsuena edo potenteena nire ustez bestea, eta ban konplizitatea hori adibide bat da, baina nahi dut, nik konplizitatea hitz egiten duena, hortaz hitz egiten duena. Eta esan dakoa, adostasunekin eta desadostasunekin, eta nik beti izan dut, gu beti nahi izan dugula eta nahi izango dugula azera gaioa zanpatu, badagokigulako, eta gu nahi dugu, eta beti jatzen dut horregatik korrikaen adibidea, gu nahi dugu Euskararen prozesua azkartu. Baina, zergatik ezin ditugu, haizu begira, hau egin nahi dugu, hau egin behar dugu, ostra, ikur dezagun, hor guze funtzio bete dezakegun, eta esan dagoa, aitortzatik, lehen da bizi egin behar duguna da, elkarrekiko aitortza. Azkenean, funtzio banaketa bat dago. Baina, nola ustartu, nik uste dut kontua da, nola ustartu hori, nik hor kokatzen horregatik, gustatzen zait, eta errepikatu mila aldiz, hori da konplizitatea. Horren barruan, konplizitatea ez deliktiboa, baizik eta hizkuntza hipotekarako konplizitatea. Zaken diren zuk ere konplizitate kontzeptua gustukote duzun, gaur nunbait irakurri dut, Zupiria sailburuak erabili duela gaur konplizitate hitza. Bai, niri gustatzen zait, nik lehen esan dut, bide bat egiten ari garela, konplizitatea beharrezkoa dela, eta niretzako normalena da, eremu baten hizkuntza politika bat egin behar badut, ni banoa arnasgunetan eta laugarren eremu horretan zehozer egin behar bada, zelanen azagongo gu emaregin, esaterako, ez? Edo arlo sozioekonomikoan zehozer egiten badugu, klaro, zuen bazkideak zentzu dira, kontseilloan, zer egiten zabiltzate, aitortza horretatik, nik uste dut hori beharrezkoa dela, gu etorri baino lehen honek egon dira, eta hasi dira, programa batzuekin, orduan, aitortza horretatik, eta gero guri dagokigu erabakitzea. Porque, claro, 4 urte barru dere, azterketa gu daukagu. Claro, hor gizarteak eta jenteak esango du zer egin dugun, baina errespetutik, gardentasunetik eta asko egoten gara batera. Eta hori niretzako oso importantea da, kontrastatzea eta horre beraiek akuili lan egin behar dute, nik hori onartzen diet, eta argi dago. Baina egia da, gure programak askoz bere eraginkorragoak direla. Eta nik uste gizarteak ere hori eskatzen duela. Eskatzen diola gobernuari eta erakundei orokorrean, jentearekin hitz egiteko, adosteko programak eta etekinik handien ataratzeko guk erabiltzen dugun aurrekontuari. Momentu honetan 52 milioi erabiltzen ditugu. Eta, etekin handien atara behar zaio, eta horretarako kontrastatu behar dira gauzak, eta nik Euskaraldia, esaterako Euskaraldia zinezko izango litzake gobernu batentzako, naiz eta diru pilo bat ipini, guk bakarrik hori alabenga kontratatu ez dakizen bat, eta ez da izan orainkorra. Baina eta euskalgintzak bakarrik egingo balu, galduko leuke legitimidade hori, herritarra batzuentzako. Bueno, badagoz, euskaldunak, berriro, beste jairen batekin edo, hori da percepzioa. Indarmetak eta honek, beste gauza bat egiten du. Dago legitimidade, ostras, hor dago udala sartuta. Hor dago diputazioa, gobernua dago, euskalgintza, bestea. Claro, eraginkortasuna, porque asko, oso importantea da eskuartean daukagun, helburu hori. Ez dela zertarako, ze hezkuntza eta zertarako euskaldundu ditugu gazte guztiak. Nik pena ikaragarria ematen dit. Bueno, gardentasunetik, leialtasunetik, errespetutik eta jakinda bakoitzaren papela zein dan.
Eta gero, azterketa guk izango dugu, baina guk, 4 urte hauetan, prisa daukagu. 8 pasatxo direla ikusi dut, nire aldetik bukatu dut nirea, galderetarako txanda irekiko dugu, beraz, badakizu lasai galdetu. Mikrofona hortxe dugu, esku altxa eta... Ez daukagu azterketak. Jendeari gari begira izaio. Kaixo, arratsaldeon. Elkar ezagutzen dugu denok, eta Belen Uranga naiz, bakizue. Nik poza hartzen dut, horrelako eszenatoki bat ikusteaz, eta segurasko aspalditik espero genuena, edo nahi genuena da. Diferentzia eta bakoitza bere esparrutan. Hala ere, nire galdera. Hurrengo pausua, edo nik esperoko nukena, edo ilusioa daukatena ikustekoa beste eszenatoki bat da, alderdi politikoen arteko eztabaida argi, garbi bat. Euskara transversalitate honetan, garbi zegoen administrazio publikoak, gizarte eragileak, beste aipatu bezala gizarte zibila deitzen dena, akademia falta zait, baina iruditzen zait aspaldi diagnostikoa intzun Sarasuak esan atzuen zer gertatzen da alderdi politikoen artean, hau transversalitatea aurrera eramateko pausua noiz. Nik ikusi nahi nuke hori, ez dakite zuen agendan edo zuen pensamentuan badagoen. Ikusi nahi nuke aukera hori ez. Nik orain momentu honetan egia esan ez dakit. Igual, garbi edakatorre, justu aurre, ez dakit benetan aukera erreagoka azkenean gure harremanak aldebikoen bidez garatzen ditugu. Ez dugu kontsegi bezala, alderdiekin, gure harremanak aldebikoen bidez garatzen ditugu. Ez dugulako orain baldintza realik ikusten, alako baterako. Agian hain saiakera berezitu bat, ez dakit, zai dute ez dugula buruan ere izan, orain arnazgune politiko, ez dakit, benetan orain momentu honetan hori lehentasuna ote da. Gure lan egiteko moduan, nahiago dugu aldebikotasunetik jo, bai talde parlamentariorekin, bai Nafarroa, bai zai dute, horre bai gure eskai dagokionez, lehentasuna kontrasteak egite alderdiekin, eta hor, ikustea zenolako babesa izan ditzaketen gure guk egite ditugun ekarpenak, dena delakoak direla. Ez dakit, hainaz, ez dugu bere biziko bote, benetan baldintza egokia dauden horretarako. Ez dakit, nik zalantzan ditute, baina hainaz apurat berzoraien moduan. Nik nire aldetik ez dakit. Orain sumatu dudana legebiltzarrean, gure programekin eta joan berri izaten gara, askotan agerraldietara, eta postu nintzen Euskaraldiarekin esaterako, aho batez, eta denok onartu zuten, eta animoak emon, eta alde horretatik aurrera pausuak emon direla uste dut. Baina ere nik ere nahiko nituzke ikusi, batez ere dekretuarekin hasten garenean, hizkuntza eskakizunekin hasten garenean, eta benetako arazoiekin hasten garenean, segaitik diren arazo, eta ez bakarrik alderdi politikoak, nik sindikatuak ere ikusi nahiko niko, hor, porque publikoki gauza bat esaten da, eta gero, eta hor oso garrantzitsua dira sindikatuak, porque langileen kontua da, zuzenean, eragina izango duena, eta hor nik nahiko nuke jakin sindikatu bakoitzak benetan ze iritzi daukan, horren inguruan. Gauza bat ez da esatea lan hizkuntza moduan eta babestu behar dira herritarren eskubideak eta zelan. Problema bat ditugu, edo zer martxan jarri nahi duzunean, eskubideak daude. Sindikatuak ere esan dezatela, argi eta garbi, ze posizio daukaten horren inguruan, ez dela ezin dugu aurrera egin, behar dan moduan, porque sindikatu indarra daukate erakundeetan, eta negoziatu beharra daukagu. Eurekin, bai, urako neuka alderdi politikoek eta sindikatuek gauza garrantzitsu horren aurrean esan dezatela publikoki, eta gero egin dezatela publikoki izaten dutena barruan.
beste galderarik. Bueno, iritsi bat zaizu da, bertan utziko dugu orduan, inor ez palima da animatzen, ja 8 pasatxo, pentsatzen dut kanpoan hemen baino giro hotzago edukiko dugula, beraz, eskerrik asko bioi benetan, gaur emandako hitzengatik, emandako argazkiagatik ere bai, eskerrik asko, eta jarra izazuela lanean bizkor, eskerrik asko zuei ere hona etorri zaretelako, eskerrik asko internet bidez jarraitu gaituztenei ere, eta aurren arte, ondo izan.